200 milioi albumetik gora saldu ditu munduan zehar. 60 hizkuntzatara itzulia. Ezagutzen dugu hemen, maite dute Arabian. Izango alda arrotz zaionik? Irakurtzen zen Bigarren Mundu Gerra garaian, jendea larritasun eta pena besterik etzenean. Irakurtzen da, oraindik gaur, krisi garai hauetan. Zein da iragana eta oraina, eta munduaren ertzak liluratzeko gai den personaje hau? Bueno, Tintin pertsonaia bera nietako da pertsonaia noble bat, beti dauena ahulan alde, eta ahula ba, askotan die zerak, ez? Indigenak edo ijitsuak eta olako txiak. Eta pertsona noblia izetiaz gain, da lagunen laguna, ona, beti arriskuen da zenien laguntzen dotziena, eta... Tintin agure gazte bat da, zeren eta unezkero 75 urte beteak izan beharko lituzke, baina beti gazte geratu zen, bila beti mutxiko, eta orduan, alde horretatik agure gazte bat dala esango nizuke. If I was a flower growing wild and free, all I'd want is you to be my sweet honeybee. And if I was a tree growing tall and green, all I'd want is you to shade me and be my leaves. Tintin da nietzako komiki bat daukena pixkat danetarik, ez da komiki bat bai helduentzako eta bai aurrentzako, eta aurren ikuspegitik, pixkat abentura eta humorian hasten dauen komiki bada, eta baina helduen ikuspegitik badauko beste irakurketa bat, sakon haue edo, eta da, garaixen garaiko erretratua itzen dau, eta baitxa, kritika eta kritika soziala eta politiko bai nahiko handixe. Baina baita ere, 20. mendeko gazteriaren ikusmoldeak asko baldintzatu zituen pertsona fikziozko pertsona bat da. Eta alde horretatik behar bada gure kultura, heldua baino gehiago gehanon kultura esplikatzeko, irakurri beharreko norbait. 20. mendearen historia marraztuaren zati ere bada. George Remick, Hergé gisa ezagunagoak asmatutako pertsonaia hau. Le Petit Vingtième gehigarri katolikotik munduaren ertzak erakusten zituen. Sobietak edo Kongo, hilargia edo Amerindiarrekin egiten ari ziren triskantza. Baina munduak bezala, Tintinek ere bere ertzak ditu. Tintinek 20. mendeko Europar gazte modu bat edo eredu bat ordezkatzen du, eta nola esango genuke ordenuko gaztearen eredua ordezkatzen du. Edo nola ere, egin behar da kontu, Tintinek bere sortzailearen Hergéren bilakaera ideologikoa erakusten du, handi batean, Hergé hasten da, hori Tintin Sobieten herrianetik, 1929-30ean, eta bukatzen du, hori laroiko hamarkadan, nik usten dut, bilakaera ideologiko luze bat egin ondoren. Askotan, esan izen da, Hergéngatik, nola pixkat manipulatzaileak izen dien bere komikisak, baina, da batez lehenengoko komikisak, ez da, egixe da, ondiokan, berak bere teknika eta helburuak ondio nahin garatuta ez itxunian, eta, ondiokan pixkat berdi hau zeuenien edo, lehenengua batez Tintin Sobietarren lurraldien deitzen den komikisen, benetazko erretratua inbarik, benetazko propaganda antisobietikua, ez da. Baina, gero denporiakin berabe horretaz konturatuta eta benetan saiatu zanazan ondo erretratatzen eta ondo dokumentatzen unean uneko gizartie. Niretzat ideologikoki onartezinenak dudarik gabe Tintinen lehenengo emanaldiak dira, Sobiet Batasunekoa, baina batez ere niretzat igingarri egin zaidana beti Tintin Kongon da. Zeren eta nik usten dut erakusten duela ameti ezina den ikusmolde kolonialista bat, baino zentzuri txarrenean eta gaineraz iguingarria egiten zait hori belgiar baten gandik etortzea, zeren eta Belgikak, berezik bere erregeak Kongon egin zuenaren ondoren usten dut hortarako eskubiderik ez dagoela. Tintin Kongon bere bigarren albuma da, eta horretan ondiokan nabaritzen jako, itxen zauena beste ibarik zen,
historiak ari oso bat euki berrien askotan izaten zen humorezko gag mordo baten segida, ezta? Eta gag horreik antxen kokatuta, estereotipo asko erabiltzen ditu, ezta? Nola afrikarrak badanak dien, tontuek edo gure dana, ez? Baina, berak be hori onartzen dau, lehenengo album horreitan, berak esaten dau gaztaroko bekatuak diela, eta ez dau bera be oso harro horreitaz, batez be lehenengoaz, baina, ulertu behar dena bai da beste garai batzuk ziela, ez da, 1930 eta ondiokan, koloniak eta hola existitzen ziren, eta kolonietako biztanliekiko ez bera bakarrik baizik, eta gizartean gehienak orokorrien edo, holaxe ikusten zituen. Azkenien bere garaiko erretratu bat intzauen. Naiz eta gero ja, laugarren albumetik aurrera edo hola saiatu zen, gauzak fidelago erretratatzen edo hobeto egiten. Kazetari lanik egiten ez duen kazetaria da Tintin. Kazetaritzak aitzakia ematen dio puri-purian dauden gatazka eta jendeetara hurbiltzeko. Bere modura, 20. mendearen kronika bat egiten du. Alde horretatik nik usten dut Tintin gaurkotasunari izugarri lotuta egon zela, eta alde horretatik baita ere hortxe dagoela Tintinara arrakastaren benetako giltza. Hau da, egunkarietan zeuden gaiak ziren Tintinek komikian erakusten zizkizunak. Eta gaineraz, garapena sinesgarria egiten zitzaizun. Mende horren bigarren erdialdien bebai, ondiokan, esklabismoan aurkako albumak itxen zituen, ondiokan leku batzutan jarraitzen zauelako olakuak egoten, eta Kongon horin bazauen bebai, gero album gehienetan, bai zerien eguzkiaren tenpluan, eta beste askotan, indigenen eta aldein jau beti, ez da. Orduen, hasierako pekatu horrein ikuste dut ja ordaindu ditxula. Aldiz, Tintinen beste hainbat abentura, batez ere modernoenak edo, niri atsegin edo behintzat irakurtzeko modukoak egiten zaizkit. Ez dut inolako iguinik sentitzen, baizik eta gustatu egiten zaizkit, eta edonola ere, esan behar dut, erge estrukturari dagokionean, lan egiteko moduari dagokionean, dudarik gabe modernoagoa da Gostinito Uderzo baino, esate baterako. Eta alde horretatik niz nau bat ere harritzen, esate baterako une honetan, Steven Spielberg horren atzetik ibiltzea, zeren eta egiazki zer da Indiana Jones espada Tintin zinera eraman da. Beste molde eta eredu batekin, baina, Tintin oso cinematografikoa da, eta, gauzak ondo egiten bali baditu Spielbergek horra arrazka ez da lortuko du. Zer? Ez, kapitaina, gure bagoia askatu egin da. Ze arrazoik eraman du Steven Spielberg Tintinen personajea zinemaratzera. Joandako mende batekoa da, eta paperezkoa. Pentsa daiteke, garaiek aurrera gaurkotasuna galdu duela, egungo jendeek ez dutela aspaldikoek bezain gertu zetituko, edo agian ez. Miru, guazen bizkor! Oraindik oso gaurkoa izaten segitzen du, edonola ere esango nuke gaur egungo ume edo gaztetxoei behar bada gutxiago esaten diela guri esaten ziguna, baino izan ere, gaur egun umeentzat ilargera joatea ez da arazo bat, hau da, espazioaz beteta daukate burua, euren joko edo irakurgaietan ez ia ilargia, baizik eta ez dakit nungo planetak eta zerak hor daude, beraz alde horretatik, nolabait, antigualekoa egiten zaizu. Behar bada, ondorengo belaunaldiarentzat, Tintin kasi asteriz bezalaxe izango da, historia. Nik esperientzia gatxik dakit, bai, aurrek, gaur egun, ondiokan Tintin irakurtzen daudenak guztau itzen jatiela, ez da. Eta horrez gain ja pizkat, aurrak baino pizkat heldu hauak dienak hor deskubritzen daue asko, horixe 20. mendeko erretratu bat, bai politikoa, gizartiana, teknologikoa eta danetarik, ez da.